Y sin más dilación, les presentamos... Eta luzamendurik gabe, gaur arratsaldeko lehen hizlaria aurkeztuko dizuegu. Francesca Ferlaino da, materiaren egoera berri bat aurkitu duena, solidoa eta likidoa aldi berean. Halaxe da bai, Francesca Ferlaino fisika kuantikoan aditua da eta Innsbruckeko unibertsitateko ikerketa talde baten buru duela gutxi zientziaren mugarri batera heldu dena. Propietate solido eta likidoak dituen materiaren egoera berri baten aurkikuntza. Jarriekin horrek kristal baten egitura du, baina barruko partikulak likido bat bezala isurtzen dira deslokalizatuta baitaude. Ainok izen handiko sari eta intzatespen ugari jaso ditu. Besteak beste, Schrödinger saria, Feltrinelli saria, Alexander von Humboldt katedra, Innsbruck hiriko zientzia saria eta beste hainbat. Ez da erraza, kuantikari buruzko gaiak ondo azaltzea eta ulertzea, baina ziur gaude Francesca Ferlainok jakingo duela jakintzarekiko duen grina gurekin partekatzen, ezta? Beraz, entzun dezagun, adi-adi bere hitzaldia. Zero absolutuko temperaturara hurbiltzen diren atomoak, etorkizuneko teknologia kuantikoen hardwarea. Francesca, engitorri, txalo bero bat, mesedez. So it's really a fantastic honor. Benetan ohore handia da hemen egotea eta gustatuko litzaidake lehen hizlaria naizenez. Gero gustatuko litzaidake unetxo bat hartzea, eskerrak emateko Pedro Miguel Etxenikeri bere gonbidapenagatik. Passion for Knowledge une hauek sortu dituelako Ricardo Díez Muñori ere eskerrik asko eta noski Passion for Knowledgeko talde osoari. Donostia International Physics Centerreko talde osoari. Mila esker bizio hau hain errealitate ederra bihurtzeagatik. Gu zientzialariakaren aldetik argi dago. Jarduera hauek guztiek erakundeen babesa behar dutela. Beraz, nire eskerrona hasieratik. Arratsaldeon. Ya está, esan du hori. Arratsaldeon. When I was invited to... Ona etortzera gonbidatu nindutenean, pentsatu nuen, edo erabaki nuen zer esango nuen. Eta erabaki nuen bidaia bateran eramango zintuzte dela mundu berri zoragarri batera, fisika kuantikoaren mundura. Eta bidaia horretan pentsatzean, gustatuko litzaidake, astea, nik edo guk egiten dugun lanaren inguruan. Bidaia bat prestatzen dugunean, oso garrantzitsua da pentsatzea zer egin nahi dugun eta nola sentitzen garen. Gure bidaiaren abiapuntua beraz Schrödinger izango da. Mekanika kuantikoaren aitzindaria. Schrödingerrek esan zuen zerbait oso sakona, oso importantea. Hau da, gure eginkizuna zientzialariak garen aldetik ez dela ikustea lehen sekula ikusi ez den zerbait. Hori ez da gure eginkizuna. Gure eginkizuna da pentsatzea sekula pentsatu ez den hori. Hau da, egunero ikusten dugun horren inguruan. Hori da jarrera. Pentsatu behar dugun modu desberdinean. Hau da, hori da oinarria. Mekanika kuantikoaren oinarria. Gure bidaiaren hasiera. Mundu zoragarri bat dugu, basate baterako Donostiaren irudi zoragarri hau, eta errealitatea zer da? Objektu oso sinplea. Azken batean atomoak, molekulak eta fotoiak dira, oinarriak. Fotoiak partikula niminoak dira pentsa genezake, gure errealitatea osagai hauek guztiek osatzen dutela. Eta elementu ugari daudela hauetatik, baina hori ez da horrela bakarrik. Bata besteak eratzen du, baina badago elementu kategoria oso txiki bat. Gure errealitatea oso desberdina da.
Hau da, errealitate kuantikoa desberdina da. Guk hemen gure errealitatean fisika klasikoari jarretzen diogu. Baina atomoek, molekulek eta fotoiek jarretzen diote mekanika kuantikoaren sistemari. Eta termino hau, mekanika kuantikoa duela 100 urte sortu zen. Hainbat zientzialariren eskutik, Göttingeko eskola alemanetik. Eta termino hau, bereziki sortu zen mekanika kuantikoa hitz egiteko. Hau da, txikia denaren eta hotza denaren guztiaren fisikari buruz hitz egiteko. Eta hori duela 100 urte gertatu zen. Harrezkero gauza asko gertatu dira. Horren beste gauza gertatu dira. Duela 2 urtetatik ona jadanik bigarren iraultza kuantikoez hitz egiten dugula. Nahi nuke azaldu elkarrekin egingo dugun bideo honetan zergatik hitz egiten dugun iraultza kuantikoari buruz. Duela zenbait urte, 2016an mundu osoko zientzialariak elkartu egin ziren manifestu kuantikoa idazteko. Hau da, definitzeko, ulertzeko, ze ate ari diren irekitzen, ze aukera berriak ari diren sortzen. Manifestu kuantikoa eta urte batzuk geroago, liburu zuri hau idatzi eta urte batzuk geroago, Europarko batasunak iragarri zuen fisika kuantikoa eta teknologia kuantikoa bi zutabe izango zirela. Bi zutabe sustatu beharrekoak eta ontzi insignia kuantikoa iragarri zuten 2018rako. Hemen ditugu hainbat argitalpen, kuantiko terminoa bihurtu da oso ezagun, mundu zabalean ezagutzen erabiltzen da, Googleen ere bai, eta ikusten dugu arlo honi emandako babesa handituz joan dela mundu osoan. Hau da, 200 bilioitik gorako finantzaketa izaten du, eta dena zientziara eta teknologia kuantikora bideratuta dago. Beraz, hor badago dinamika geopolitiko bat martxan dagoena. Ikusten dugu zenbat patente kopuru atera dituen Txina, konparatzen bali badugu estatu batuetako patentekin. Hau guztia esponentzialki ari da azten. Baina zergatik dago interesa? Zergatik dago interes berezi hau? Horretarako galdera honi erantzungo diogu. Zergatik gaur egungo zientzia bihurtuko da biharko teknologia? Egin dezagun atzera denboran. Eta joan gaitezen 19. mendera. Zergatik nahi dugu atzera egin denboran? Orduan sortu zen honako ideia hau. Hau da, uhin batek transformazioa garraiatu dezakela. Eta ideia horrek frogatzen digu uhina garrantzitsuak direla. Argia esate baterako uhin bada. Garraiatu egiten du energia elektromagnetikoa. Eta uhin horren oszilazioaren bizkortasuna eta indarrak informazioa transmititzen uzten digu. Eta informazioa transmititzeak arrakasta handia izan zuen, ideia oso ahaltsua izan zen. Eta orduan sortu zen, honako ideia behar bada, bidal genezakela informazioa oso leku urrun batera. Eta orduan mundua hasi zen leku txikiagoa izaten ze errazago konektatzen ginen. Nola egintzen hau guztia egia? Nire ikuste dut, zientzialariek lagundu egin dutela ikaragarri horretan. Hemen aipatuko dugut Italiako zientzialari bat, Guglielmo Marconi, telegrafoaren sortzailea. 1901 gertatu zen lehen Atlantikoaz araindiko transmisioa telegrafoa erabiliz. 1909an Carl Ferdinand Braunek fisikako Nobelsaria irabazi zuen haririk gabeko telegrafiaren garapenarekin. Bueno, teknologia hau guztia badaukagu, baina zein da hizkuntza? Zein hizkuntza erabiliko dugu informazioa bidaltzeko? Bueno, jakin badakigu, entzun dugulako, hemen erabiltzen den hizkuntza Morse kodea dela. Zergatik ematen dut denboran hain urrun dagoen adibide hau, fisika kuantikotik hain urrun dagoena?
Hemen, Morse kodeak bihurtzen du alfabetoa bi simbolotako sekuentzia batean. Motza, laburra edo luzea. Hau da, A motza da, B luzea da eta gero motza. Beraz, hor badugu ideia hori. Hau da, eransten ari garela zerbait bitarra hemen. Bi balio izan dezakena. Eta horrela informazioa kodetu dezakegu. Hau da, ideia aitzindaria. Eta era berean, gure ordenagailutoko bitak azaltzen dituen teoria. Hau da, 0 eta baten hizkuntza mintzatzen dira gure ordenagailuek. Bat, 0 balioak ditugu, edo goian bean dei dezakegu, edo egia edo faltsua dei dezakegu, goiko beheko, baina bi balio posible ditugu. Eta horrela kode bat sortzen dugu, kasu honetan 0 eta bat. Kasu honetan ere bai oso luzea izan daiteke. Logika klasikoa da. Informatikak gaur egun erabiltzen duena, baina ez da nahikoa. Hau da, logika hau, hemen dugu 0 eta batek osatutako hizkuntza bat, eta funtzionatzen du, noski, baina orain behar du objektu bat hizkuntza hau hitz egin dezakeena. Eta ordenagailuak, mikrochipek, hau da, 0 eta bat hizkuntza hitz egiten duen objektu honek transistore du izena. Hau da, mota honetako konputagailuak erabili ziren lehen aldian, behar badekusiko zenuten, Turinen makinari buruzko filma. Nola erabili zuten makina hori nazien sistema enkriptatua enigma hausteko. Kasu honetan, objektu hauek guztiak aitzindariak izan ziren, transistorearen aitzindariak, eta Turinen makinaren barruan oditxo hauek zeuden, oditxo huts hauek, txanpon baten neurrikoak, bi balio hauekin jokatu eta logika honetan oinarritutako kalkulak egin zitzaketenak. 50 hamarkadan asko garatu zen logika hau, lehen transistoreak sortu ziren, askoz ere trinkoagoak eta txikiagoak, eta gero teknologiak urrats handia eman zuen, zirkuitu integratuak erabiltzen hasi zenean. Zer dira pieza oso txikiak transistore mordoa dituztenak. Zenbat transistore ditugu mikrochip batean gure ordenagailuen barruan? Orain, gero eta indartsuagoak eta altsuagoak diren ordenagailuak erosten ditugu. Baina 0 eta bat hizkuntza erabiltzen duten ordenagailuak zenbat erabiltzen dituzte? Badago lege empiriko bat, eta ondo dago empirikoa izatea, Mooren legea da. Grafiko honetan ikusten dugu 1970tik gaur arte, 2 urtean behin, transistore kopurua, mikrochipen barruan daudenak, 2 aldiz biderkatzen dira. Eta gaur egun, prozesadore berrienek edo egungo prozesadorek askoz ere transistore gehiago dituzte. 50.000 milioi transistore zirkuitu integratu baten barruan. Beraz, orduan, ze gertatzen da hemen? Gero eta transistore gehiago daude, ordenagailuak gero eta trinkoagoak dira, eta nola funtzionatzen duen guztiak? Zein da joera honen muga? Eta zer esan nahi du honek? Transistore gehiago, ordenagailuak gero eta txikoagoak dira, non dago muga? Non bukatzen da hau guztia? Hemen, tamainoari buruz hitz egingo dugu. Ze tamainu du transistore batek gaur egun? Ikusi ditugu huts horiek, txanpon baten neurrikoak. Eta orain, transistoren tamainoak bakterioak baino txikiagoak dira. Eta transistore hauen neurri txikiago hori orain atomo baten neurrira hurbildu egiten da. Beraz, hau da joera gaur egun. Baina non bukatzen da hau guztia? Teknologiak asko egin du aurrera eta ikusten dugu
kostua ere bilakatu egin dela. Eta gainera koste energetikoa gerota handiagoa da eta elektroi batera hurbiltzen da. Beraz, iristen ari gara mugara. Zein da objektu hauek gobernatzen dituen legeak? Ikuspegi teknologikotik, mundu klasikoaren eta kuantikoaren arteko banalerroa gero eta finagoa da. Mundu klasikoa asko ari da hurbiltzen mundu kuantikora, baina hori historia honen zati bat besterik ez da. Ikus dezagun historiaren beste zatia. Berbada gehiago interesatzen zait. Zer esan nahi du kuantiko terminoak? Ze asko aipatzen dugu, baina zer da kuantikoa izatea? Garrantzitsuena hemen izango litzateke energiaren ideia. Guk energiaz dugun pertzepzioa. Esate baterako zerbait berotzen dugunean, temperatura handitzen da, energia igotzen da, eta ikusten dugu ura hasten dela eta lurrundu egiten da. Beraz, energia sartzen ari gara sistema horretan. Baina gure energia ideia horretan, guk temperatura hori handitu dezakegu energia eman sistemari, baina mundu kuantikoan energia bakarrik kantitate jakin batzuetan ematen da. Hau da, kantitate jakin batean, kantitate zehatz batean. Beraz, kantitate zehatz bat eman behar da, bestela ez da sisteman ez gertatuko. Gu, nahi balin badugu zerbait berotu mikrouin batean eta mikrouina kuantikoa balin bada, gure janaria ere alaxe izango da. Beraz, minutu bat ematen diogu, baina behar bada minutu hori ez da nahikoa. Ez du behar ainako energia ematen eta ez da zer gertatzen. Baina, ematen badiago minutu bat eta segundu bat, bapatean jatekoa berotu egiten da. Beraz, hemen, kantitate finkoen pasoak nola ematen diren garrantzitsua da. Modu teknikoagoan hauxe gertatzen da. Lerro beltz hau, energia maila da. Mailarik apalena 0 da, gero kantitate bat erantziko diogu, eta gero eta kantitate gehiago. Eta alde hori, kantitate hori da guk behar duguna, nahi balin badugu zerbait ez zitatu. Kitzikatu, energia gutxiago ematen badugu, ez da zer gertatuko. Beraz, hau ikuspegi geometrikotik begiratuta, hor sentipen klasikoa izango dugu, energiaren jarretutasuna, arrapala honen antzera, baina sistema hau kuantizatutzen dugunean urratzez urratz goaz. Eta hau oso garrantzitsua da. Zeren eta objektu kuantikoak babestuagoak daude. Eta ni baldimanago egoera batean, eta egoera hau asalatu egiten baldin bada energiarekin, behar bada ez da zer gertatuko, beraz behar bada energia gehiago horretarako. Ideia hori ze garrantzitsua da mundu kuantikoan, eta gainera baditugu laserrak eta jadanik entzun genuen horri buruzko hitzaldi paregai bat. Beraz, laser bat proiektatzen baldin badugu atomo batean, atomoak energia surgatzen du, eta jauzi bat ematen du. Beraz, laser argia tresna oso zehatza da energia kontrolatzeko eta atomo baten egoera kontrolatzeko. Egon gaitezke oso behan energia gutxirekin, ez zer gertatzen, baina egon gaitezke goi mailako egoera batean kitzikatuagoak. Ikus ditzagun bi maila hauek, bat eta bi. Gogoratu lehen esan duguna Morse kodigoari buruz, hau da 0ari eta batari buruz. Hau da bi maila hauek izan daitezke, hemen oso transistore egokiak bi maila ditugu, 0 eta bat. Eta atomoak objektu bereziak dira. Eta mekanika kuantikoak horrela esaten digu. Hau da, atomo baten maila energetikoak ez du erabaki behar 0 eta baten artean. Hemen sinestezina da sisteman egon daiteke pixka bat hemen eta pixka bat hor. Aldi berean. Egon daiteke bi egoeretan aldi berean. Eta lege hau oso zaila da ulertzen mekanika kuantikoan, kontraintuitiboa delako, eta hau da gainjartzearen printzipioa. Eta horrek esaten digu, gainjartze printzipioak esaten digu, logika honetan badagoela zerbait guztiz berria. Esaten baitiku, objektu bat egon daitekela egoera batean,
eta beste egoera batean. Hau da, egon gaitezke 0, zati batean 0 aldian eta bestea 1 aldian. Eta hau, gain jartze printzipioa azaltzeko jende askok erabiltzen du Schrödingerren katuaren adibidea. Atomoa bi egoeratan egon daitekenez aldi berean, hau da esatea bezala, kaxa baten barruan sartuta dagoen katua egon daitekela bizirik eta hilda aldi berean, eta horrek ikaragarri harritzen gaitu. Baina hori da guk egiten dugun bidaia aldi berean onartzen dugun gauzak ez direla erabat deterministak. Honek zer esan nahi du beste modu batean esan da? Gu mundu klasiko batean balin bagaude, bi ate balin bat ditugu, erabaki behar dugu ezkerretik goaz edo eskuinetik. Sistema hau determinista da. Determinatzen ari gara zen izango den gure erabakia. Hemendik goaz edo handik goaz. Baina mundu kuantikoan hau ez da horrela. Ez dugu erabaki determinista hau. Mundu kuantikoan partikulak uinen antzekoak dira, eratu daitezke eta bi etatetatik pasa daitezke, ez dute zertan erabaki bataren eta bestearen artean, eta hori ditzen diogu probabilitatea. Beraz, badago probabilitate bat eskuinetik sartzeko eta beste probabilitate bat ezkerretik pasatzeko. Baina, neurtu arte, gain jartze egoera hori dago eta bi atetatik igarotzen ari gara. Beraz, neurtzen dugunean zer gertatzen da. Egoera bat dugu eta gero neurtzen dugu. Eta hor, probabilitate bat dugu. Hau da, egoera batean egotearena eta probabilitate horrek pixu bat du. Eta gero dugu beste egoeran egoteko probabilitatea. Beraz, berela, imagina dezakegu, balio ez dela bakarrik 0 bat, baizik eta 0 bider probabilitatea eta 1 bider probabilitatea. Beraz, berriz ere, hau oso bitxia iruditzen zaigu. Hitz egin dezagun beste termino batean, 2022 urtean, Nobel saria eman zitzaien gai kontzepturen gainean lanean ari ziren hiru zientzialariei. Bit klasikoak bakarrik bi balio ditu, baina bit kuantikoak edozein balio har dezake, 1 eta 0-ren artean izan daiteke 0,1. Imagina dezakegu, beraz, askoz ere eraginkorragoa dela informazioa objektu batean jartzean edozein balio har badezake eta edozein balio har badezake. Hau da, ez dugu behar hain kate luzea mezu komplexu bat kodetzeko. Beraz, pentsatzen balin badugu kombinazio posible guztietan, 64 bitekin beharko genituzke 10/20 gure bait klasikoetatik. Beraz, hau zoragarria da. Honi deitzen diogu supremazia kuantikoa, baina kontuz hori oso garrantzitsua da. Naiz eta pentsatu logika kuantikoa dela, eta oso ondo funtzionatzen duela, hemen dugu, edo zientzialariek oraindik ere, erantzun egin behar dugu, edo aurkitu egin behar dugu transistore kuantiko egokia. Badugu hizkuntza, baina aurkitu behar dugu objektu bat hizkuntza hau hitz egingo duena. Eta hori da gaur egungo karrera teknologikoa. Ez dut asko hitz egingo horri buruz, uste dut bihar hitzaldi bat egongo dela gai honen inguruan, baina bai gustatuko litzaidakela informazioa kodetzeko ahalmenaz hitz egitea bit kuantiko honekin. Hau da arlo honen potentzialtasun bat. Jar dezagun adibide bat. Ari gara atomo bati buruz hitz egiten. Esan dugu energia kuantizatua dagoela, esan dugu erabil daitekela informazioa kodeatzeko modu eraginkorrean, baina gainera partikula bat izan dezakegu oszilatzen duena pendulu baten atzera eta aurrera, eta gogorak hartzen dugu erloju bat izan daiteken hori, eta erloju zehatzena gaur egun, hau da GPS horretan oinarritzen baita, eta hor lokalizazioaren aitortza bat egiten den edozein smartphonean, erloju hori oso
zehatza eta oso doia da, erloju atomiko bada. Eta erabili egiten dugu gure bizitzako egunero kontutan hartu gabe edo jabetu gabe. Beste adibide bat, hau ez da historia osoa, ze orain ari gara ikusten distantzia hau finkoa dela. Baina distantzia hori aldatu egin daiteke, eta beraz, bi energia mailan arteko distantzia oso sentibera da eremu magnetikoekiko. Horren sentibera ze sentsore handi bihurtzen da. Eta orduan eremu magnetiko bat baldin badago neurtu daiteke diferentzia energia mailan. Quantum system. Bi mailetaz ari gara sistema kuantikoan, eta pentsa dezakegu neuronek eremu magnetiko txiki bat sortzen dutela. Energia mailen alde hori oso sentibera izan daiteke, hori neurtzeko gai izateraino, eta hor dauden bestelako anomaliak. Beste adibide bat ere bai. Neure laboratorioan atomo bat aztertzen baldin badut, badauka sistema oso indartsu bat hori egiteko, eta aukera dezaket non dagoen eraikinaren igogailua, ze energien arteko aldea jaso dezaket, jakin dezaket non dagoen igogailua ze solairutan, horretaraino da sentibera. Eta hori da atomo bakarrean lort dezakegun edo daukagun energia. Demagun, orain bi atomo ditugula, bat ederra da, bi harrigarria izango dira, eta gehiago bagenitu, askoz gehiago, atomo asko bagenitu, zer gertatuko litzateke? Ze uler dezakegu inguruan daukagun bizitza horretaz, horrelako transizioa egiten dugunean, atomo batetik, atomo askora. Sistema kuantiko baten arabera, atomo asko izango dituena. Tira, orain fasean pentsatu beharko dugu, nola antolatzen dira atomo horiek, nola partekatzen dute informazioa. Noraino edo zenbateraino eduki dezakegu korrelazio bat atomo ezberdinen artean. Tira, hor beste bidaia batean abiatu behar dugu, baina horretara jarri horretik arazo bat daukagu. Temperaturarena. Zer da temperatura? Mugimendu jakin bat da, kontrolatu ezin dezakeguna, atomoren mugimendua. Ez gara oso temperatura zaleak, esan beharra daukat. 20 urtez ikertzen jardun ondoren, edo 20 urte horietan saiatu gara ikusten nola hoztu gasak energia termikoa kendu alizateko, murriztu alizateko. Ideia ederra izan da hori ere. Ze fisikariek ikusi dugu argia materakoan laser bidez geldiarazi egin dezakegula atomoen mugimendu hori. Alegia, temperatura murriztu egin dezakegu. Horrela, mantxotuko baitugu atomoiek, masa baita daukate. Harrigarria da, esaten dugu temperatura jaitsi egingo dugula, bai oso ondo, baina orduan ze aspergarria dena, ez da ezer mugituko, ez da horrela gertatzen. Beste zerbait gertatzen da. Temperatura jaitsi egin dugu, murriztu egin dugu, baina zer gertatzen da? Atomo bakoitzak bere identitatea galdu egiten du, atomoa den aldetik. Ezin dut bestera batera saldu, identitatea galtzen du. Eta beste zerbait bihurtzen, uhin bat bihurtzen da. Energia murrizten dugunean, transizio hori egiten dugu mundu klasikotik mundu kuantikora. Eta atomo bakoitza deslokalizatzen hasten da. Hor, lortzen du leku ezberdinetan egoteko gaitasun bat edo probabilitate bat. Eta zenbat eta gehiago jaitsi temperatura, are luzeagoa izango da uhin hori. Orduan, imagina dezagun, uhin asko dauzkagula eta hor interferentzia sortuko dira. Interferentzia positibo bat daukagunean, alegia, uhin guztiak bateran lanean ari direnean, orduan bestelako transizio bat gertatzen da. Uhin erraldoi bat sortzen da.
Bose Einsteinen kondentsatua deritzo. Zer da hori? Uhin makroskopikoaren funtzio bakarra regimen kuantikoan bizitza infinituki luzeko 5 atomo berdin-berdinak deskribatzen dituena. Beraz, atomoek galdu dute beraien identitatea, baina gero uhin erraldoi horretako parte gertatu da. Hori aurkikuntza handia izan da, baina zaila izan da temperatura jeisteko lan hori egitea, ez? Bilaketa lan hori oso zaila izan da. Ze nik esan dezaket, begira, atomo bat oztu behar du nanokelvin mailara, baina horrek ez du ez da esan nahi, zoentzako pentsatzen dut. Oso temperatura baxuaz ari gara, baina ulertzea, zuek hau ulertzea nahi nuke. Hau da nire eskala. Oso temperatura baxura pasatuko da, ia 0 absolutura, eta hortik oso gora, oso temperatura altura. Ikustagun hemen lurreko leku beroena eta hotzena ia gain jarrita daude. Eta guk gizakiok esperimentatu dezakegun temperatura oso txikia da. Non dago eguzkia, hain urrun ere ez. Eta kanpoko espazioko leku horiek ere, nahiko gertu daude. Baina noraino heldu gaitezke ultra hotza den atomo horrekin. Hementxe dago, eta ze itxura dauka. Esperimentuan, guk makina bat daukagu, makina hori eraiki dugu, eta hor, atomo sortak oso azkar mugitzen ditu, eta konturatzen zarete hor mugitu ala argi ilun urdin horretan egongo direla, kargatzen joango dira, gero beste argi bat etorriko da, beste kolore batekin, eta atomo guztiak biltzen joango da, hori gas bat da. Gas horrek energia galtzen du, etengabe galdu ere. Hori trampa magneto optiko bat da, ala deritzo fenomen horri. Eta hemen ikusten dugu nola funtzionatzen duen. Atomoak mugitzen ari dira, hor ikusten ditugu, eta halako batean argia itzali ingo dugu. Eta azken urratsa egin behar dugu. Erabate hozteko atomo horiek. Kondentsatu hori lortu zen 1995ko ekainean. Eta hor ikusten dugu tontor bat non atomo guztiak uhin erraldoi hori bihurtu ziren. Hemen dauzkagu 2001an fizikako Nobel saria irabazi zutenak, ezta? Hain zuzen ere aurkikuntza hori egin zutenak. Atomo bat aurkitu zuten, baina milioi bat atomo ez bakarra. Denak batera jarduten zutenean, uhin moduan, beraz. Zertan ari gara orain? Orain, beste makina hauek eraikitzen ari gara, hauek dira gure laboratorioan dauzkagun makinak. Ezin dira Amazonen erosi. Eta zer egiten dugu guk? Atomo bat erabiltzen dugu, taula periodikotik hartuta, horietako bat. Oso magnetikoa da atomo hori, eremu magnetiko oso indartsua dauka, eta badakigu interakzio magnetikoa oso indartsua dela, bi iman hartzen baldin baditugu, elkarrukitu horretik ere ikusi dezakegu. Eta hemen bi atomo ditugu, gauza bera gertatzen da. Elkarrukitzen ari badira ere, ez badira ere, urrutitik elkarrekin bat dago, interakzio bat dago. Guk aukeratu genituen atomok izan ziren erbiuma eta disprosiuma. Erbioa eta disprosioa. Gure esperimentuetan atomo bakoitza bihurtu da iman bat. Atomo bakoitza iman bat da. Eta hor joera natural bat dago egitura bihurtzeko.
hori da imanaren natura edo izaera. Eta horrek fase berri bat aurkitzeko moduan mandigu, badakigu egoera solidoa, likidoa eta gasa daudela, ezta? Baina mekanika kuantikoan askoz gehiago daude. 3 egoera hauetaz gain, eduki dezakegu beste egoera bat, fase gaseosoan dagoena, baina solido baten eta likido baten propietateak dituena. Eta hori, 1957an aurreikusi zuten. Supersolidoa deritzon egoera deitu zitzaion. Zurruntasuna daukagu, kristal baten edo beira baten zurruntasuna, baina fluido baten moduan ere funtzionatu dezake. Hori oso zaila da ulertzen. Baina nik Janus jainkoa, greziarra, erabili dut. Zergatik 2 aurpegi dituelako, bata etorkizuna bira eta bestea iraganera. Ze bata ezin da bestea gabe gertatu eta alderantziz ere bai. Tira, egoera berri honekin gauza bera gertatzen da. Asko eztabaidatu izan da, esaterakoan, ea solido bat, superfluido bat ere izan daiteken aldi berean. Batzuek zioten hori ezinezkoa zela. Esaten zuten, ez, 2 egoera horiek ezin dira aldi berean gertatu. 2 dira solidoa eta likidoa, eta ezin dira batera gertatu. Lehiaketa bat dago, baina ezin dira elkarrekin eman. Beste batzuek berriz, bai, eta esan zuten hori gertazitekeela mekanika kuantikoari esker. Eta eskuinen ikusten ditugun horiek ere, Nobel sari bat irabazi zuten. Biek irabazi zituzten, ezkerrekoak eta eskuinekoak. Duela urte gutxi, 2019an, egoera supersolido bat behatu ahal izan dugu, superhotza den atomori erabiliz. Atomoen arteko elkarreragin magnetiko horri esker. Zergatik, atomo hori autoeratu egiten delako uin moduan, baina partikula bakoitza ikus daiteke eta edozein norabidetan mugitu daiteke. Bestalde, patroi oso interesgarriak ere aurki ditzakegu. Gas bat daukagu autoeratzen dena. Baina, partikula bakoitza mugitu daiteke bat ere frikziorik gabe, eta horrekin amaitzera noa. Bidaia horri amaiera emango diot, beste aipu batekin, Nikola Teslarena kasu honetan. Zer esan zuen Nikola Teslak? Esan zuen, zientzialari batek ez duela unean uneko emaitza bat aurkitu. Baina, bere egin beharra bada horretarako oinarri bat sortzea. Etorkizunean gertatuko diren aurkikuntza horietarako. Amaitzeko, nire taldeari eskerrak eman dizkiet, ekipo talde zoragarria daukagu, Innsbrucken gaude, eta esan bezala talde zoragarria daukagu, eta espero dut etorkizunean gazte asko etorriko direla. Mila esker zuen arretagatik. Thanks.